Mondragon Unibertsitateko ikus-entzunezko komunikazioa graduan oso modu praktikoan egingo duzu lan. Talde lanean arituko zara, proiektu errealak egiten eta enpresa edo erakundeetan gradu bukaerako lana zein praktikak egingo dituzu. Gradua bi ziklotan dago antolatuta. Lehenengoan, komunikazio mundura hurbilduko zara eta mundu zabal honetako hainbat esparru gertuagotik ezagutuko dituzu. Bigarrenean, eskaintzen diren bi ibilbideetako bat aukeratu beharko duzu. Ikus-entzunezko sormena edota komunikazio digitala. Ikus-entzunezko komunikazioa graduan ikasleek 3. eta 4. mailan aukera daukate ikus-entzunezko sormena izeneko ibilbidea hautatzeko. Ibilbide hau hautatzen duten ikasleek ikus-entzunezko sektorean lan egiteko beharrezkoa den jakintza guztia jaso ahal izango dute. Era berean, trebatuko dira ikus-entzunezko sektorean dauden lan arlo desberdinetan. Hala nola, kameralari lanetan, gidoilari lanetan, produkzioan, edizioan edo errealizazioan. Ikus-entzunezko komunikazioa graduko komunikazio digitala aipamenean, ikasleek landuko dutena bereziki erakunde eta enpresetako komunikazioa izango da. Hala, gai izango dira, enpresa eta erakundeen beharrei erantzuteko beti ere komunikazioaren ikuspuntutik. Batez ere, bi ideia izango ditu oinarrian. Batetik ikus-entzunezkoak eta bestetik digitalizazioa. Enpresa eta erakundeen komunikazio beharrak ikusita, ikasleek batetik jorratuko dituzte enpresa eta erakundeen komunikazio estrategiak, bestetik landuko dute marketing eta marketing digitala eta murgilduko dira publizitatearen esparruan. Gainera, ibilbide hontan ikasleek ekitaldien antolaketan eta kudeaketan ere sakonduko dute. Bigarren ibilbide honetako ikasleek dual ereduan jardungo duzue. Helburu nagusia da lanaren bidez ikastea. Konpetentzia batzuk enpresan landuko dituzu eta beste batzuk unibertsitatean. Eredu dualean aukera izango duzu komunikazio departamentuetan edo komunikazio agentzietan lan egiteko eta urte eta erdiko lan esperientziarekin bukatuko duzu gradua. Modulutan lan eginda eskuratuko dituzu komunikatzaile baten konpetentzia profesionalak. Modulu bakoitzak hainbat aste irauten ditu eta denbora tarte horretan erronka jakin bati aurre egin beharko diozu. Azkeneko den proiektua izan da streaming bidez informazio saio bat emititzea. Taldekoak prestatu du programa osoa, hasitza gidoiatik, eskaleta, eta gero bai prestatu du platua gure gustora. Esperientzia hau palixo izan jat ikusteko naiz eta teorikoki oso ondo jakin, gero bai praktikotasunera erueterakuen ikusten duzu bere zelako lana dagoen. Lan egiteko materiala eta proiektuak gauzatzeko beharko dituzun tresna zein programa teknologikoak unibertsitatean izango dituzu eskura. Horietaz baliatuz, besteak beste, film laburrak, dokumentalak, ekitaldiak eta irratsaioak egin ahal izango dituzu. Film laburarekin zerotik hasi ginen, hau da, hasi ginen bakoitzak gidoi bana idazten, gero taldeetan batu ginen eta bakoitzak gidoi bat aukeratu zuen. Gure kasuan nire gidoia izan zen, eskuminak, kontatzen duela nire aitonaren istorioa. Niri normalean gustatzen zait edizioan ibiltzea, baina rola aldatu dut proiektu honetan, adibidez izan naiz zuzendaria eta aktore zuzendaria. Eta hasieran oso urdurin egon, baina gero disfrutatu egin dut eta konturatzen zea unibertsitatetik ateratzean aldezula edozer egin, edozein rol aldezula bete. Pixkat azaldu zerotio hasita irratiatek nola funtzionatzen, bai kanpotio da bai barrutio, gidoi bat nola egin, soinu mailak nola bili bakoitza zemontutan, nola hitzein nola hozkauz azkenen entzule eta iritsi barra zure hotsa. Eta nik pertsonalki uste etorkizun bateako hontan lan nahi baldin bait, oain indeun praktika honek asko balio izan daikela oinarri bezala biltzeko. Web Zinema euskal film laburren jaialdia da eta Webziko 4. mailako ikasleok antolatzen den gauza bat da. Ikasle moduen aukera izaten dugu Web Zinema modu desberdinetan bizitzeko, ez? Hasieran ikusle moduen joen izen gara beti jaialdiko ekitaldietara, gero parte hartzaile moduen bebai, graduan sortzen dugu zen edukiak eta lanak bertan aurkezten dugu, eta aurten antolatzaile taldean bebai nabil. Prozesu osoan zehar irakasleak bide lagun izango dituzu.
Ikasle bakoitzak tutore bat izango du, eta tutoreak lagunduko dizu garapen pertsonal eta profesionalean aurrera egiten. Gainera, unibertsitatean bekadun lanetan aritzeko aukera izango duzu, ikasketak ordaintzeko laguntza eskainiz. Pertsona ezberdinak ezagutzeko tokia, proiektuak egiteko espazioa, pertsona bezala hazteko ingurunea, Aretxabaletako kanpusa eraikin bat baino gehiago da.